Grabazioak aurrera egin ahala, bizian lantzean esaten zuen esaldia zetorren. Lehen, itsasoa arrainez betea zegoen, orain urez betea. Arrantzaren gainbera azaltzen duen esaldia, zalantzarik gabe. Teknika bai egongo dela, baina ez dagoela arrainik, gehi arrantzatu delako. Osabak dio ikusmenarekin egiten zela, garai batean arrantzan. Urra azalean, nabari zela non zegoen arraina, aparragatik edo distiragatik. Gero, etorri ziren makinak. Nola egiten den hiztegi bat, askotan galdetu izan diot neure buruari. Zintan argi eta garbi ikusten da zein den teknika. Barrutia irakasleak hitz bat esaten dio, gaztelaniaz gehienetan, eta Osabak herriko euskarara ekartzen du. Esate baterako sotavento galdetzen dioenean, haizebekaldi esaten du, eta barlovento itaunduz gero haizekaldi. Nik behin ere entzungabeko hainbat hitz esaten ditu Osabak zedean, galdutako hiztegi bateko hitzak, sakilu ura bezala. Baina kontua ez da hor bukatzen. Hiztegigileak hitza itzultzeko eskatu eta gero, itzulitako hitzorri aurretik 3 jartzeko agintzen dio. Adibidez, bela nola den galdetuta, Osabak behi erantzungo du. Eta 3 aurretik jarrita, 3 bela. Horrela, makina bat hitzekin. Eta barrutiak, viento norte itzultzeko eskatzen dioenean, Osabak haize franku esango dio. Baina gero, hasten dira komeriak. Nola esango zenuke 3 haize, galdetzen dio barrutiak, automatikoki, eta Osabak ateraldia izango du. 3 haize franko ezin da esan eta, haizea bat bakarra da.